Aurrera goaz, gure txapelketa honetan, Euskal Herriko Dantza Txapelketaren 41. edizioan, eta Lapurditik, Gipuzkoara berriz ere salto, 8. bikoteari ongi etorri emateko. Hain zuzen ere, Azpeititik dator gure 8. bikotea. Dantzaren munduan urte ikaragarri daramatzate. Eta Mikelek, 16 urte daramatza dantzan, eta horietatik 12 txapelketetan. Ez da iaz ere, aurkeztuko dizkizuet biak behar den bezala. Azpeititik, Mikel Subinaz eta Maite Beobide. Eta Azpeitiko bikoteak arin-arinari heldu aurretik, ezagutu dezagun zertxo bait gehiago soinean daramatzetan arei buruz. Begira, izaro ikusentzuleok, Mikelek eta Maitek historiako liburuetara eta aspaldiko argazkietara jo dute, gaur hemen ekarri dizkiguten jantzi hauek osatzeko, dotore asko etorri zaizkigu, ikusten duzuen bezalaxe, eta pentsatzen dut, bikote arin-arinerako prest ere bai, ezta? Nahi duzuenean, aurrera!